Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, Ametx, kaixo, arratsaldeon, zer moduz zatoz, gaurko saio honetara? Oso pozik, oso alai, bueltatu garelako gure jatorrira. Gure jatorria da, Donostia zentroa. Donostiako zentroa, Zurrelako pasealekua. Ez genuela inoiz esan, jarri genuen misterio bezala. Inoiz esango dugu nunca den, eta gero, ingen bomba de humo. Irantzigun zer, nahi menos ez, hemengo egun aldi honek. Eski esango dugu, da pixet marroneo asuntua, zeren hemen set guztiago montatu behar dugu, gaur ondua 2 orduz hemen iztugutan daukagun mai teknikonekin lan egiten, edo lan egiten saiatzen aberre, bueno, kasesi magia egin behar den mai teknikoa da, ez? Troleatu egiten gaitu. Bai, demora guztian, da subjetutasun propia daukan makina bat, eta iztorratu egiten gaitu beti. Eta orduan, bazkenean erakienun agian Portu Etxeko estudioetara jotea, ezeko estudio zentraletara jotea, eta bertatik egitea alde erantziz. Baina gaur, gauza zerdian, bapatean... Nostalgia sartu zaigu. Eta erabaki dugu etortzea berriro bueltan honea. Egun bat. Bai, erabaki dugu etortzea. Bai, una y no más. Bueno, ezagit, hori esan eta bakizu bendik aurrera dena pilatuko zazkigu saio guztiak hemen bakizu, ez? Bueno, sin más. Aurreko saioan maitasunetik gintu zen, gogoratzen, ezue, aurreko honetzeten aretu ginen maitasunaz, baina Taylor Swift aitzaki hartu genuen horretarako, eta bere inguruko hainbat eta hainbat kontu kontatu genizkizuen, baina baitara aldarrikapen bat egin genizuen, edo egin genuen. Baitare gure bizitzetarako, eta baitare nolaite inguruari begira zijoana, edo inguruarentzako baitare gomendio moduan plantatu genuen zela gora nioitasuna, zentzu zabalenean, eta bera azidotasun totala. Eta toksikoa. Bai, nik alere esan bai aziotasuna gustatzen zaitela eta baita divertitzen dira askotan. Hortaz ez dut esango hori gure bizitzetatik kanporatu behar dagoen ikan guztiz, baina bai komentatzea inoinotasunak leku behintzat proportzionalki berdin izan barko lukela, eta ez soi dena aziotasun eta gaiztakeria. Ni baina ez humorekoa eta Zea, hombre, te direte kontare. Bino jolaset, osea, ez da nire nortasuna. Ez nortasun, osea, hoi ez da nortasun bat izatea, hoi bakarrik baldin bazea, nik batzen naiz, bazela meme bat esaten zula, gaztea eta gaiztoa izatea, ez da nortasun bat izatea. Ez da nortasuna izatea. Ez, punto. Ez da, punto, etzea. Ez lo que hai. Bai, noso ados nago, esaten dezunakin. Ni aurreko saiora izan guztura batu nintzen, mendike gutxira, saio hau emititzen denako jarturako igota izango zu, orduan entzuna izango zu. Baita kontatzea, gabiltzala azken astean, nezakiten, jarriko bat ezade musika de fondo zein, zuten dezue, de fondo la... Ez da esan, hau da, tipiko gauza bat, ez zura jendeak entzuten zu momentuan ja zintzuk endu burutik. Eza, entzuna egitena. Nik orduan jarriko de fondo beste hau eta gutxi entzungo da. Entzuten da de fondo, pero daun... Baina goxoago sartzen da. Baizu jarriko dela repiten eta orduan ditzetengo den bitartean. Demorazen hau entzungo da. Ba, era segun. Bai. Bueno, esaten eginena zertzen? Bueno, nik esango nuke Maitalen kartak merezizuela garren parte bat, Taylor Swiften inguruan hitz egin nahi genuen, bina Liberian iruditzen zaigu, maitasunak gure gizartean daukan zentralidadea dela eta honek merezizuela beste atal bat, eta hain zuzen ere gaiari ja koskitia eta honen inguruan ongin hitz egin alizatea. Ni guztiz dadoz, eta orduan gaurko sairako prestatu dizuguna izan da? Maitaleak Part 2. Part 2. Maitaleak diela gogoratu, hauek. Eta lehenengo azkartarekin, eta guztiure baina hori baino lehenago, abestitxo batekin. Bai, sekretu bat. Zugu dela, hauxe? Zerrote maite mina, sentimentu zurrunbilo, kontrola ezina. Naia eta ezina, bihotzean badut mina, tristura eta sami.
Bueno, amets. Ez dakit gogatzen zinete bino, horrekoan ingenunean introa horrezu errepikatu bino, bukaeran bukatatzen genuen galdera zen, ea sentimendu zurrunbilo kontrola ezina ote den maite mina. Eta esan behar genuen, alaitz eta maiderrek guri lapurtu digutela esaldi hau, etorri zila denbora makina batean entzun gintuzten eta hartu ziguten esaldi hau, bueltatu dira atzera denboran eta kanta hau idatzi dute pixkat, hola, guri kredituak enduta. Despistatu nahi zeren, karo, estudian gaudenen gaude gu bakarrik eta teknikari bat. Hemen gaude kristal baten aurrean eta jendea gelitzen da gu ikustera eta jendea bi saludatzen, ez dena ezagutzen persona hori. Baina saludatzen gaitu, zait. Bueno, bai. Gaur ez dagoen introa, amets. Zerratik ez dagoen. Salten dugu, jendea jundaia aurreko saiora entzutera intro eta ere bueltatu da. Errepikatu badut? Zer? Introa. Ez? Bueno, nahiz irakurri? Ingo dugu? Venga, intzazu ba. Venga, Lehenengo musika eta geistean, itezute, osea, eman teizut seinalea sartzeko, ba. Konexioa. Zure izaera berezia sentitzen duzu momentua. Kanpoko norbaitek edo zerbaitek barruan zerbait piztu duelako. Pasioa, maitasuna, lilura. Handiegi sentitzen den sentimentu bat duzu sabelean. Urez gainezka egiten duen edalontzi batek bezala nahi arren, ezin dituzu zure barruan gorde sentimendu horiek guztiak. Autu bat egiteko beharra sentitzen duzu, baina zeren baitan. Sentimendu zurrunbilo kontrola ezina ote da maite mina. Zerrote maite mina. Ba, honta zitzaitera gatu gaur, zerrote den maite mina. Baina hortarako dakizuen ez, karta hartuko dugu aitzaki ez zera, gogoratu horrekoan egipatu genizkizuen hainbat ezagarri ez, kartan inguruan. Bai. Dela, bueno, gaurko karta da 6. karta, Maitaleak, The Lovers, eta bertan agertzen dira bi personaia, oinarritzen direnak argiki, Adan eta Ebaren mitoan, bai? Bueno, Adan eta Eva edo Adan eta Lilith, ez dakigu zein den mitoa. Nizut izango dela Eva, zeren da como es el puto mainstream de la historia de la Biblia, ez? Hortaz dijo asuntoa. Baina, bueno, agertzen da, bueno, Ebaren atzean agertzen da, obviamente, Sagarrondoa eta Sugea. Ez da idakizuen, baina Sagarrondoa denikan ez dakite, porque Biblian agertzen da, agertzen da nitza Sagar moduan, baita ere esan nahi dauka gaizkiarena. Hau da, latinen, bai, dago, ez da uste dela malum edo lago zerbait, eta malum edo malus, dia biak. Maluma. Maluma, bekatu da, bekatari. Mena jeripoia. Bueno, eta orduan ez da egite Sagarrondoa den ez, pero gure kulturera heldu da Sagarrondoa dela. Eta Sagarrondo horretatikan, Sugeak eskenez dion Ebari, bueno, ez, bekatura ite bultzatu zion Ebari, Sugeak, hau izaten da baitare jakinduriaren simboloa, Sugea, ez da egiten Bai, mazu bai, jendeak ez. Eta gero, Adanen atzean dago zu bat ez zuaitz bat, sutan. Hau horreko nintzen genuen izan zitekela igual Moisesen, bagizu Moises hitzaiten ziola ze batek, ramilete batek, suzko ramilete batek. Suzko zuaitz batek hitzaiten zion, eta hori zen jainkoa gorputzen zen suzko arbustu batean. Osea, ez zen ramilete, zen arbustu bat hori hora zen. Eta orduan Adanen atzean hori dago, eta bien erdien goran dago Gabriel Arkangela izango, zer egin duzu parra? Bueno, gusten da baietz. Eta dago baita ere, como oso zentzu platonikoan argia, eguzkia gainean goran ez, como egia absolutu bat edo. Bueno, en fin. Eta hau daude, bi personaia hau daude, adanta eba daude lurraren gainean, tatzen dago mendi bat, nolaitea zerua eta lurraren arteko muga hori super argi mozten, ez? Karta hau dijoa erabakiez. Maitasuna ere bai, baina dijoa erabakiez. Osea, dualitate horren, osea, erabakien dualitateaz. Kurioso egiten zait, bueno, sin más, movida personal kontatuko nitu, ez dut kontatuko. Ez. Bueno, kontua da, berez, batzuk esaten dute, maitasuna baino... Kristana jartak maitasuna bino, bada, autuak simbolizatzen duen karta da, eta zuzen ere, maitasunaren sentimendua bera, agian lotuago dago beste karta batzukin, eguzkiarekin adibidez ez, eso sentimendu intensoa,
maitalekin bino. Orduan, badu karta honek hain zuzen ere ez, joko hori. Justo maitaleak erabiltzen ditu autuen inguruan hitz egiteko, ez? Esan genuen... Arkatu baiatzu, entzuten dut burrun batzean. Terriblemente, Guazen abestia jartzera eta soluzionatzen dugu soinuaren mesedez. Bai. Bai, entzuten da. Eta entzuten da fonduko burrun ba? Nahi entzuten, bai. Bai, hor dago. Hor dago, abetxe, ez dut soportago. Bueno, erabaki dugu burrun barekin bagoazela. Horrela bai, horrela bagoazela. Ya está. Bueno, ikusten duzuenak bideoan, hau da, ninez persona supermaniatiko bat, eta ititut musikalistak hilabetero. Orduan hau da, ondela 2 urteko lista bat ikusten duzue, eta hola funtzionatzen nahi bizitzan. Orain ja, kartaren esan nahia. Bale, karta honek esan bezala autuen inguruan hitz egiten du, eta, bueno, lehenguan esan genuen, errapikatuko dugu pixka gainetik, eroaren bidaia hartzen badin badugu, zek tarotak kontatzen du eroaren bidaia, eroa sartzen da gure munduan nolabait esateko, eta ezagutzen du maskulinitatea edo ez, indar aktiboa, ekintzailea, gero ezagutzen du indar rezeptiboa eta geldoa, ezagutzen du zaintza eta amatasuna, zaintzaren modutik ez amatasuna esentzializatua, eta ezagutzen ditu ez, mugak eta ezagutzen ditu arauak, enperadoreak simbolizatzen dituenak, eta azkenik irakaslea dauka, ez, kolektiboaren ezagutza ematen diona. Eta honen ondoren, Maitale Krishna eta Maitaleen karta da lehenengo aldiz, ja, eroa nerabezaroan edo helduarorako transizioan sartzen dela autu bat egiten duena bere kabuz, ez? Ja, ez ditu irakasleak edo pertsonak bereari gauza kontatzen, baizik eta berak egin behar du autu bat. Eta horrengatik ez, hitz egiten du autuen inguruan eta hain zuzen ere dualitate horren inguruan ez, aukeratzea benetan betetzen zaitun horren inguruan eta gizarteak ongi dago esaten duenaren inguruan, pasioa eta arrazionaltasunaren edo sentimenduaren artean. Ni horrek ostitxaren jartzen dit, zeren ematen du orako gatazken aurrean eskamok daudela bi bideoiek ez, arrazoiarena eta zentzuarena eta maitasun eta, pasioarena eta kasi zorrotasunarena ez. Eta eskamok ez dugula funtzionatzen maiteak, sentitzen dut. Ez du batek bezetik aldenduz zer funtzionatzen, así que bueno, hori baita ere, hor dutzen zuentzak. Bai, baina, kartanek ere hain zuzen ere esan dizuna horren inguruko hausnarketa bat egiteko ez dut zertan esan behar, eta hain zuzen ere kontuan hartzen dugu karta honek, igual da lehenengo karta esan nahi bat oso nabarmenki esan nahi desberdina daukana Marseillan eta Rider Whiteen, ze hain zuzen ere Marseillan ikusten da gizon bat, bi maitale ditu naiz, eta maitale bate ikusten da gorputza uste dut daukala zuzendua erakargarria egiten zaion emakumearekiko, eta burua dauka begira ez, benetan maitasuna sentitzen duen horrekiko, eta orduan hor dago autua.
eta Bai. karta Raider Whitek ja berresain nahitzen du hau guztia eta ja beste modu batean ikusten da, ez? Esan dugun moduan, eta gero beste baraja batzuk, gero ikusiko ditugunak, Bai. berresan nahitzen dute asko zer gehiago, ez zer da maitasuna, zer dira autuak, zerren aldeko autua egingo dugu, eta uste dut hori pixkat ere gainditzen nahi dela, eta tarota gaina, esaten durez gauzoek integratzen goazela, pixkanaka. Bai, guztiz ados. Beste batzuen esan bezala. Bai, bueno, zer dutzen jartze bale medugu abesti bat, eta guaz ja, kartan inguruko osnaketetara. Osea, pixate maitasuna zer dan, Bai. autoen, guzti egiten dugu hori. Bai, Bai. ados. Bale, jarriko dizugu abesti bat, dela, hau, oain zintzen, eskuekin? Bai. Bale, oain eskuekin jarriko dizugu. No aman de igual forma a los ricos y los pobres. Eskuekin maitatzen dute elkar. En las peores estampas, en condiciones famélicas y con todo en su contra. Aragiaz dago seten sabelaz. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate nola eman bestela. Que nunca entra, aunque no haya ventanas. Ilunpetan dena aurka dutela. Porque el hambre agudiza el ingenio y en sus jardines también crecen las flores. Fakturan presioak larri, ez dina paingarririk jarri. Arropak tanaiak zaurgarri, bisabis bakoitzean. Baina badakite elkarri, lorategiak nola ekarri, nola biztu zenbait egarri. Eguna lertzean, egunen ertzean. Saben darse placeres nunca tasados de valor incalculable y han aprendido a disfrutar las circunstancias y la sopa de sobre, el viejo colchón y la cuesta de enero. Y parece que su amor se hiergue indestructible a pesar de las miles de plagas, de los sueños frustrados y fracasos andantes, de las crisis cíclicas y de hambrunas y de guerras. Más valiente que Heracles, más Odiseo que Odiseo. Parece que su amor se extiende y se multiplica al ritmo que se multiplican los pobres, al ritmo que se multiplican los infortunios y los desastres naturales que golpean siempre en las casas de los pobres. Eskuekin odei ertzak ukitu. Y ese amor está a la altura de Urano, a la altura de Urano y de Gea juntos. Dago doen erritmo. Agian, interesanta litzake orain galdetzea karta honen inguruko osalketen barruan, amets, maitasuna autu bat ote den. Ez da horren inguru zerbait, bueno, pentsatzen den bai, ez pentsatzen zula, ze iritziola bote prontoan? Nik baietz esango nuke. Autu bat dela? Bai. Erakitzen dezula norekin maite mindu? Edo zerekin maite mindu? Ez horren beste, hoi baizik eta maitasunaren inguruan daukagun ideia dela, sartuko ga honetan gehiago, bino dela kontrolatu ezin daiteken indar bat eta barrutik ez, batean piztu dena eta itzali ezin dena, eta badago parte bat konexioarekin zer ikusia duena, badago parte bat zer ikusia duena binkulekin binok uste dut, horrek guztiak ere badaukala fantasiaren eta realitatean lur hartzen ez duen zerbaitekin lotura oso handia, eta uste dut benetako maitasunak Benetako. zer ikusia duela bi edo persona gehiagoren artean sortzen den zerbaiten inguruan, harreman baten inguruan. Eta hortik uste dut autua daudela, eta uste dut lanketa dagoela, eta uste dut daudela elkarrizketak eta bizipenak eta gauza asko, orduan zentzu horretan uste dut autu bat dela. Eta autu bat esaten badin badugu dela, eta erabaki bat baldin bada ez, gauza batzuk lantzea eta hausnartzea eta hitz egitea eta bar, hor ere pixkat agentzia hartzen dugu maitasunaren inguruan eta orduan landu daiteke, eta ez da guk kontrolatzen gaitun zerbait, baizik eta guk horrekin egiten dugun zerbait. Orduan, hortik uste dut baietz, labur esan da, autu bat dela maitasuna. Nik usten dut, esan dezun idea batekin, guztiz bat egingo dut, eta da, maite mitzen ganean persona bat edo batzuekin,
zenbat ari garen maite mintzen persona horrekin, eta ez persona horren inguruan egiten dugun idearekin. Orduan ja, hor sartzen da norbere fikzio propio guztia, diot. Azkenean, gu persona baten inguruko iruditeria guztia betetzen dugunean, gu gabiltza auto bat egiten guzti hori egiteko, edo badugu barruan gogo bat maite mintzekoa eta gertu eta batean ez seinale minimoa sentitu eta batean hor eraikitze prozesu bat hasten dugu. Askotan ziurrenik daukagun iruditeria eta bizigan jendarteak bultzatzen duen zerbaiten enean, ohartu edo arkabean egiten dugun zerbait izan da ere, eraikuntza prozesu bat dago, hau da, egite bat, ekintza bat dago maite mintzean, eta ez da bat batean gertatzen zaizun zerbait nahi gabe. Claro. Diot, ez, eski mogoz, jo ez, kasu, ez da inolako bat. Bezke, batean gertatu zait, ez fletxazo bat izan da, fletxazo bat izan da, ez persona guztu izan dezu, eta persona horren gainean zabiltza proiektatzen zure, esango zure mierda pila bat, eta orduan, bazabiltza ja maite mintzen gaina ulertuz zentzu obsesiboan. Hau da, ze maite mintzea zitzaiten dugunean, edo maitasuna zitzaiten dugunean ez gabiltza hitzaiten ari, edo ez geha hitzaiten ari, zaintzeko gogo bat pizteaz, edo elkarrekin bizi proiektu xumea eta asteaz gabiltzen zaiten pasioaz. Bai. Maitasun ontaz zaiten dugunean, pasio hutxaz. Eta pasio hori pizten dugun hortaz gabiltzen zaiten. Claro, maitasuna askoz zabalagoa da, akizunez. Maitasun mota asko daude, akizunez. Baina maitasunaz letra larra zitzaiten denean, ontaz zitzaiten da. Kontuz pentsatzen ez diren maitasun horiekin. Ez? Baitare? Bai. Ere bat ados. Eta aldi berean maitasuna, deseraiki behar dugu edo zabaldu behar dugu maitasunaren esan naia, baina alde berean esaten zuerez, maitasunaren inguruan hitz egiten dugunean, honetaz hitz egiten dugu, baina eski azkenian, eta sartuko gara, gero, Marilutzekin. Hain izan bautzen ez den sartuko gara eta ulertzen da, sartu gara, ja. Hoi da. Mariluz edo Mariluz zen, edo nola zen? Kontua da, hau da, txiste interna bat. Kontua da, maitasunen jerarkian, bai dela egia, pentsatzen dugula maitasun puruena dela bikotearen maitasuna, eta hor dela ez benetako, eta hain zuzen ere hor pentsatzen duguna hautatzen ez dena, eta benetan sortzen dena barrutik, eta dela maitasun romantikoa ez, bi pertsonen artean sortzen den txispa hori. Eta ideia hori deseraiki egin behar da, eta ulertu behar dugu askotan ere kontrasnetan erorita ere, ere jarraituko dugula ez, hola jerarkitzatzen, bino hor bai dago, sartuko naiz ja, maitasuna eta maitasun erromantikoaren arteko berdinketa batez. Maitasuna erromantikoa izango balitz bezala. Eta egoitzak esan duen bezala, beste maitasun mota asko daude, eta... Markatu. Bai. Ez. Eta beste jerarkia asko egiten ditu. Bai, hemen sartu joan maitasun modetan, Hemen, oso interesante da nola, diot, porque beti esaten du maitasuna eta maitasun romantikoa, ez? Maitasun romantikoa planteatuz nolabait badela zerbait gaitzesgarri edo gure bizitzetan edo gure bizitzetatik kanpo nahi deguna, zeren behartzen gaitu edo ez, bultzatzen gaitu egitera hainbat eta hainbat kontu, eta sustatzen ditu hainbat eta hainbat dinamika harremanetan dielak, hori ez, bi persona artean ematen den maitasuna dela, persona bestaren gainetik egoten dela, heteroa izaten dela, ñoñeria guzti hori, nolaite burugaltzearekin lotzen dien dinamika guztiak ez. Eta hemen, adibidez, Brigitte Bardot esaten duna da erromantizismoa ezin digutela lapurtu. Ezin digute gauza poliak beste batzuengatik egitearren edo beste batzuen jasotzearen dinamika guztiak lapurtu ezin dizkigute kapitalismoa delako neratzen dagoela, hau da sustatzen duena erromantizismo mota hau edo, erromantizismo konsumista hau. Eta berak esaten du, desberdindu bako nukela ez maitasun erromantikoa eta maitasunan artean, eta maitasun Disney eta maitasun erromantikoaren artean. Hau da, maitasun erromantikoa izan dezakezu zure bikote edo trieja edo hirukoteagatik, edo maitasun romantikoa izan dezakezu lagunengatik, izan dezakezu zure lagun taldeagatik, inkluso zure familiako jendeagatik izan dezakezu, eta en cambio sustatzen dena edo gure jendartean bultzatzen dena da maitasun Disneya. Hau da, maitasuna bikotean ulertuta soilikan eta hortik narago ezin garatu izatea emozio romantikoak edo ulertuta konsumo oinarrituako dinamiketan edo ulertuta bizi proiektu bati begira, hau da, heteroak, etxe erosi, semenabak izan, ez? Eta guzti hori. Eta berak kokatzen hori, maitasun Disneyaren barruan nahi zuzen, erromantizismoa ez lapurtzeko.
Osea, ezin degulako gaitzetsi erromantizismoa, zeren da justu hon egiten digun zerbait. Ez? Bai, hor nik esan nuke teorikoki, ez? Hemen igual hau oinarrizko esplikazioa dago maitasun erromantikoa, dago maitasuna eta dago erromantizismoa, eta teorikoki naiz eta maitasun erromantikoa erabili izan den, horrek ez du esan nahi erromantizismoaren aurka daudenik pertsona horiek, bino ados zea honekin, eta gero aipatuko du, bino Mariluz Estebanek ere erabiltzen du maitasun pentsamendua edo gazteleraz pensamiento amoroso, ez? Bai. Hain zuzen ere, beste perspektiba batetik ikusteko, eta iruditzen zailoko tresna finagoa dela, ez? Hau hausnartzeko. Dena den, leheno esaten genuen bezala, eta igual oain erakutsi leheno pasaizizuan kartak, tarotak berak ere, hemen dago adibidez, Kristi Zirrauden tarot baraja, oso kritika sozial potenteak ditula, eta maitasuna hemen autu bat bezala jartzen du, baina zure burua maitatzearekiko maitasuna, eta batez ere, igual beste pertsonek arguiatuko duten gorputz bat, ez ikusten dugu emakume lodi bat, ikusi dezakegu seguraski diskapazitatua izan daitekela, daukalako makulu bat esku batean, eta nola ispilutik ateratzen den, ez, bere emakume hori dago ispilura begira, eta ateratzen den bere isla bilutsik, eta besarkatu egiten duen, ez, eta nola maitasuna ere izan daiteken zure buruari eta zure gorputzari, zure izateari leku bat egitea bizitzan, ez? Horretaz aparte, badaukagu ere Numinus Tarot, dela beste autore ezbitar queer batekin egindakoa, eta hemen maitasuna, ez? Kolektibotasunetik eta jendearekin, ez? Lekua talde bati egiteko espaziotik ulertzen du eta pixkat bikote logika horretaz ateratzen da, ez? Izan ere, maitasun mota hauetan esaten dugu alde batetik daukagu maitasun propioa, ez? Eta askotan hitz egiten dugu honetaz, eta bino kostatzen da autu bat egitea, ez? Zure burua lehenestearena, eta gero dago basandakoa, ez? Komunitatearekiko maitasuna, ezakit maitasun deituko diogun, gero ni sartuko naiz hemen Mariluz hitz egiten dudanean ja pixkat zehatzago esaten, zer da maitasuna eta zer ez da maitasuna, ze hau beste pototxo bada, dena baita maitasuna gure gizartean. Eta gero dago lagunen arteko maitasuna ere bai, ez? Niretzako hemen interesgarria da adibidez aipatzean, gustatzen zait pila bat, maitasunaren inguruan jolasten duten kantak jarri dugu jada bat, ETS-ren ez durekin batera, bideoklipa ikusten baldin bada, eta kantak berak, ez du momentu batean bertan ere esaten bikote harreman baten inguruan hitz egiten ari dinik, eta esaten duna oso politia eta oso romantikoa da, eta denbora guztian, segurazki bikotea ez diren pertsonei hainbeste esaten izizkiegun gauzak esaten ditu kantan, ez? Elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan, egunak ederragoak bedira zurekin batera, eta egia direnak, ez, askotan pertsonaien inguruan, eta nola egiten duen maitasunaren gorazarrea leku horretatik. Eta geho badago beste kanta bat, nahi gustatzen zela pila bat dela, hemen jarri dugu, de hecho, ja. Eizaroren Eider dela bere ilobari zuzendutako kanta bat, bere iloba jaio zenian, eta da oso abesti erromantiko bat. Eta hain zuzen ere, hau da YouTubeko anuntzio bat, ikusten ez gaituzunentzako. Hain zuzen ere oso modu erromantikoan abesten du bere ilobaren inguruan, baina aldi berian jolasten du bikote maitasunarekin, bideoklipa ikusten baldin baduzue, zalantza sortu daiteke, ze lagun bat den, bikote bat den, gainera emakume bat da bideoklipan azaltzen dena. Eta oso politia da nola egiten dunez, gainera galdera bueltan da, zer da maitasuna eta zer da maitasuna romantikoa, eta zalantza hori ustea, eta uste dut historia ez dakitenek pentsatu ezaketela lasai herrian. Nik ez nekin, bere hilobarena jakin aurretik ez nekin, bere hilobentzat zela eta zein gomo, beste abesti bat erromantikoa bikote baten bueltakoa. Ni pentsatzen nun, eta igual bada, ni pentsatzen nun izaro bisexuala zela eta izan dula bikoteren bat emakumezkoa esan ziaten arte. Osa, bere momentuan pentsatu nun, ezakit minutuz bakarrik izan zen, minuniko pentsatu dut. Eta horrengatik iruditzen zait marabillosoa. Goazen ikustea behar. Ez pixka bat, Tú que tanto creíste en los atardeceres, visitar puertos perdidos sin amarrarse, pero se me escapó una cuerdecita a tu bote que ojalá rebote.
desiertas con tu ropaje. Pero un día te vi desnuda de tan blanco linaje. Hortaz, bueno, esan ez du beste maitasun eredu baten iruditeria elikatzera dator bideoklip hau egitan. Eta ez betiko iruditeria zamatxutastun hori ez. Bai. Bi guztiz zoro bata besteagatik hori ez. Munduaren aurka... Hori da, bai. En fin. Kurioso da gaina nola batzutan, badaude, adibidez, Kelly Clarksonek dauka kanta bat, ustu gaina bat bino gehiagin izan dula, horrela metafora moduan, bino, Bai. dauka kanta bat dela bere produktorearen, bere garaiko produktorearen kontra, oso bueno, manipuladoria eta kontrolatzailea zelako, eta besti kanta bat zela kantatzen du, eta beak esan zuen eske, nik iteman dimanun nire produktoren inguruko kanta bat, Claro. etzun inorrek entzungo. Claro, Osea, hori da. eta orduan esan zuen Mr. Know It All deitzen da, eta hor kontatzen duna da, bai, ematen du maitasun historio bat Claro, eta maitasun historio baten bukara ez. eta bere produktorearekin izan zuen zea guztia. Claro. Azkenean dena maitasunarekin lotzen dugulako, ez? Ada mierda bat, zeren esaten du baita ere asko gure jendarte ez hau da, ez gaude prestentzuteko problematika sozialez eta gatazkez, eta bai, enkambio, behin da berriro anestesiatuak egoteko pres gaude maitasun Disneyagatik, ez? Osea, beti nahi dugu fantasia horretara gerturatu. Vale. Claro, badaude beste fantasia posible batzuk. Noski. Ez? Bai. Nahi ditugunak. Bai. Betezu romantikotik aragore bai. Bai, dale. Ez? Nik amets ingo nuke jauzi urrengo gaira dela... Nik saltatu nuke Mariluzekin nahi du sartu. Nahi zuten Mariluzekin. Eta gero hitz egingo dugu, beranduago, Maitasun liburuxka kapitalaz. baten inguruan. Bai. Esango dugu, ja. Ez dugu esango gero, porque gero bukatuko da. Orduan, gero... Esaldi bat bintzat irakurriko dut. Bai, hori da. Gaur ekarri zezu gain bat personaje hitzaiteko dela Mariluz Esteban, Brady Basaio, Carmele Jaio, eta jende gehiago, behan, bueno, guaz, pixkanaka ikusten zentzu goratu ditzake uno dez. Bai. Orain ez du sartu, zuzenean, bali ezaro, Mariluzekin. Bai, zein zuzen ere, hitz egiten ari gea, ez, beste maitasun eredu batzu daudela, hau eta bestea. Toto xo. Bino kontuan izan behar dugu, eta pixkatean aurreratzen, maitasun pentsamendu bat Mariluzek dituko diona, Mariluz ditzen diot barkatu esken ere irakasle izan da. Eia, bai, behin kontatuko dugu, privilegioa konbidatu izan genuela dut. podcast honetara, eta ez duela etorri izan nahi. Ointxe kontatu dugu, ja. Bueno, hori. Barkatu Mariluz. Bueno, kontua da. Mariluzek hitz egiten duena da maitasun pentsamenduari kritika egiten dio. Eta erabiltzen du Monique Wittigen pentsamendu heterosexuala. Monique Wittigek egintzun bere lanan, 80. hamarkadan jaurtia pasadia. Pentsamendu heterosexual bezala hitz egin zuen gure gizartean operatzen duen sistema, ez, heterosexualitatearen sisteman gaur egun heterorau deituko geniona, eta nola ez, dena erregulatzen den gizon eta emakumeen harreman heterosexualen bueltan erreprodukzioa eta produkzioa sistema kapitalista batean bermatu alizateko, ez, eta Mariluz Estebanek hau erabiltzen du maitasuna hitz egiteko ere, eta nola maitasunaren inguruan daukagun logikak eta maitasuna denaren gainetik jartzea eta balio gorena daukan sentimendua edo ez, giza esperientzia bezala jartzea sistema honi mesede egiten dion pentsamolde baden, eta nola hau desegin behar dugun, beste bide berri batzuk eta bizitzeko modu hobeak sortu alizateko, ez? Hemen... Nik uste, bizitzeko modu hobeak, osea, hobeak ez dula barne biltzen izatez Mariluzek edo Monique Wittigek proposatzen hori, baizik eta gehiago dela justuak. Hau da, bakoitzari berea. Ez da hobeagoa, porque hobea da, zuta biok ezabetu ez dakigun zerbait zer da hobeagoa. Edo kaleko batek esan dezakena, ez? Manda como justua, bakoitzari berea. Bueno, hain zuzen ere, hemen esaten duna da, lehenengo kritika oso potentak egiten ditu. Lehenengoa ez, maitasuna, eta hemen badaude baina autoreak, Mariluzek kritikatzen ditunak, eta batzutan aipatuko dut bere liburua, eta beste batzutan izango dira klasen izan ditugun eztabaida berarekin. Bai. Bino, Mariluzek esaten duen gauzetako bat adibidez da... Hau ja, gidoitik kanpo, ez amets, o nola? Ez, hemen dago, barkatu. Hain naiz, Bell Hooksi kritika sartuko dut, bino hemen gaude, maitasunak ez du iraultzarik ekarri. Bale, ja ez dut topatzen. Hemen gaude, Mariluz Esteban, sarreran hasieran. Perfecto, no sé.
kontua da, Mariluzek kritikatuko ditu asko eta badaude autore feministak eta dena maitasunaren aldarri egiten dutela, maitasuna eraldaketarako tresna bezala, ez? Eta Mariluzek botatzen duen afirmazioetako bat da, maitasunak ez duela iraultzarik ekarri eta berari burura etortzen zaien iraultza bakarra gertatu denez, maitasunarekin lotura zuzena izan dezakena da maiatzeko plazako emakumeen protestak edo, eta hori da, maitasunak mugitu duen iraultza edo protesta bakarra, beste guztiak ez dutela horrekin zer ikusia. Eta nola, alde batetik bi gauza, dena ez dela maitasuna, eta nei hau izan zen oso krak bere momentuan, ze hitz egiten dugu justiziaz maitasunarekin zerikusia izango balu bezala, hitz egiten dugu parekidetasunaz maitasunarekin zerikusia izango balu bezala, hitz egiten dugu empatiaz edo egiaz maitasunarekin lotura izango balu bezala, hau da, fondoan, esentzian, maitasuna izango balira bezala, ez? Eta ez da horrela, eta Mariluzek esaten duna gaina da, eske ez du maitasunik egon behar hauek balio izan alizateko. Hau da, hemen veganismoan egiten den ekarpen oso handi, veganismoan erabiltzen den arrazonamendu oso handi bat da, zuk ez dituzu animaliak maitatu behar ulertzeko, bizitzeko eskubidea dutela. Ez duzu zertan berdintzait, animali gure ikuspuntutik, iza ikuspuntutik itxusia eta zikina den animali bat maitatu behar eta ulertzeko, bizitzeko eskubidea duela, sufritzeko gaitasuna duela, eta ez dizula zertan minik egin behar. Eta Mariluzek berain esaten du, justiziak ez du zer ikusirik. Nik ez ditut Palestinako pertsonak maitatu behar ulertzeko, ez dutela sarraski baten biktima izan behar. Eta beste hainbat, ez? Eta orduan nola askotan, goatzen naiz klasean beste klasekide batek esan zula, ez? Beak nola esan zuen urte askotan, berak alergia galdu ziela katuei maitasunagatik. Eta esaten zuen, nik Mariluzen zuen eta gero konturatu nintzen, ez zela kaskagor bat nintzelako, eta horrengatikan osongi, dena da maitasuna, bai? Eta maitasuna baldin bada arrazoia dauka. Bai, hemen, asegena ez du? Ez, hemen irakurri gurun, Mariluzek esaten zuen maitasunaren inguruan, maitasun pentsamenduaren inguruan. Berak, 2008ko bereko elkarrezta baten esaten du, maitasuna edo maitasunaren pentsamenduak izaki ikusteko modu bat da. Baina horretaz gain, ordena ekonomiko, politiko eta sozial bat ere bada. Gizarte antolatzeko modu bat. Elkarbizitza, taldeak, gizon eta emakumeen arteko harremanak, helduen eta umen arteko harremanak, hezkuntza, sozializazioa. Hau da, bizitzeko modu bat da, eta hor erdian daude emozioak eta maitasuna. Beraz, ez da bakarrik amodio romantikoa eta bikotea, gehiago da. Eta hau berrez ere lotuz, zuk esan dezunakin hasieran, como enfasia egiteko, Monik Wittigek proposatzen duelako heterosexualitatea ez dela gauza bat praktikatzen dena bikotean edo ez, edo triejan edo hirukotean dena dako, eta dela arraientzako ura bezala. Hau da, gu gaude guztiz egituratuak heterosexualitateagatik delako sistema politiko bat. Hau da, gure pentsamendua gidatzen du, gure ekintzak gidatzen du. Eta ez gago hartzen, guretzako naturala delako. Eta maitasunarekin berdina. Maitasuna da, movida bat, super impactante ere bai, zeren bizi dugu era super intensoan izango balitz bezala gauza bat politikatik erabat at dagoena, ez? Kasi pentsatu ez ditekena. Eta hemen, pentsatzen jarrita, zaitzarik eta algen izuen proposatu, o hartzen hasteko sentitzen dituen gauza guztioik badiela, edo diela txikitatikan eraiki gaituzten instrukzio liburuien ondorio bat. Hau da, ez diela izatez naturalak, bakizu? Bizitugun emozio guztiak dela aserreak, dela kontu guzti hauek badiela. Hombre, gero da, pensamendu kritikoa garatzen bali madugu, eta uste, alik eta zentzu zabalena lortze bali madugu, emozioi baitare begiratu didezekula horrela, eta bizi bai, baina galdera asko gine emozioen inguruan. Baina bestela hori, beti zalantzan jarri ere bai, ez? Claro. Diot, porque biziga baitare, eta igual bain ja gai zalatuko, pero biziga como emoziokrazio batean, zeta madirudia emozio izateagatik baliogarri diala, eta ez diela inundik inora galdekatu edo begiratu behar, eta como justo, gatzen begiratzea, porque menatzen baitare badago zer ikasi eta badago zer eraldatu. Baina esan dakoa, maitasun pentsamendua ez da gauza bat lotuta maitasun erromantikoarekin, baizik eta ura arraientza bezala, hori da ideia.
Hemen gainea, Zuretzat. hain zuzen ere ez, nola ulertzen den maitasuna aldaketarako tresna bezala eta guztia, eta askotan gertatzen da maitasuna, askotan ez, eske maitasuna eta batez ere bikote maitasuna da irtera individualista bat, eta gizarteak behar duen, bultzatzen duen eta mesedetzen duen bizi eredu bat. Guztiz. Hemen dago metafora bat, ez dakit, asko ikusi den pelikula baten, baina Los Miserablesen adibidez, hitz egiten du Frantzian gertatu zen iraultza baten inguruan, 19. mendeko iraultza ez, nola gizarte oso pobre bat zeon, eta hasi zien protestak eta altxamenduak, eta pelikulan eta musikalean behintzat ez dakit Victor Hugoren novelan ala den, maitasun romantikoa erabiltzen da, eta azkenean protagonistek alde egiten dute, spoiler barkatu, protagonistek alde egiten dute, ez dutelako zerbait hain berezia eta ez paregekorik ez duena gertatzen zaie, iraultza baten parte ezin dutela izan, ez daude prest bata bestea galtzeko. Eta iruditzen zait hain terriblea eta liberean hain metafora ona ulertzeko ez, maitasuna benetan nola ulertzen dugun, eta berez lotzen dugu ez, zearekin ez, hemen irakurriko dut maitasun kapitaleko testu txikitxo bat. Ez da, kontraesan askotan, kontraesana jartzen izkizu aurpegian, ez du esaten zer dagoen ongizta, zer dagoen gaizki, esaldi asko botatzen ditu, eta niretzako interesgarria da momentu batean protagonistak esaten duela ez. Norbait maitatzea beste norbaitengan sinistea da. Maitasuna ukatzea beraz, besteak ukatzea ere bada, zilborrari begira bizitzea. Eta, trampate iruditzen zait, esaldi hau, ez dut esaten Karmele Jaiok hau defendatzen duenik, bino, hain zuzen ere ulertzen dugulako lehen esaten duna ez dena maitasuna dela, eta maitasunak berak egiten dula munduarekiko kezka bat izatea, beste pertsonekiko kezka bat, eta igual hori ezain beste maitasuna baizik eta empatia, eta nola ulertzen denez maitasuna zure zilborrari begira ez egoteko, eta sentitzen duen eske pertsona bat izan daiteke justua norbaitekin, naiz eta pertsona hori ez maitatu, eta pertsona batek gehiago maitatzegatik ez du esan nahi gaiztoa ezin daitekenik izan. Zemen dago beste gauza bat, niretzako oso interesgarria, askotan pentsatzen dugula maitasuna bere hortan purua dela, eta interesik gabea, eta maitatzen zaitun pertsona batek benetan maitatzen baldin bazaitu ez zela minik egingo. Eta barkatu, ni goatzen naiz antzeslan batean naiz goatzen izen burua, baina esaten zuten esaldi bat zela maitatzeko modu guztiak ez dira maitakorrak. Eski jarri horren intensa amets erabakitela alde bakarrez oxigenon pixka sartu barken diola konversazioen eta hortan igoet musika. Hau da Arcade Fire eta da The Suburbs. Da superpolitia. Da superpolitia guztentze pila eta besti hau. Bai, Father John Misty inversioan, batez ere. Sin más, segin abazu. Eta gero, bueno, nik bukatzeko ja Mariluzekin igual pixka bat, eta jarraituko dugu debatitzen eta jarraituko aipatzen bera. Baina Mariluzek, ez dakit bere liburuan esaten duen, Critical Pensamiento Amorosoen esaten duen, edo aurreragoko ikerketetan ikusi zuen ondorio hau ez, bino nola maitasun romantikoak edo bikote maitasunak daukan horrenbesteko zentralitatea, eta Mariluzek adibidez esaten zuen askoz ere subertsioagoa eta bide berriak irekitzeko gaitasuna zeukala lagunen arteko adiskidetasunak, eta berak bere ikerketetan batez ere emakume helduak ikertzen, nola batez ere alargun gelditzen diren emakumeak, eta bar, lagunen sarea hain garrantzitsua den bizitza berresan nahitzeko, sare bat sortzeko, babestua sentitzeko eta disfrutatzeko, eta nola hor benetan sostengu oso garrantzitsua da hon, ikusezina dela, eta ez diegula lekurik egiten, eta ze on egiten dien emakume hauei, eta bueno, zen egiten guztiak laguntasunak ez. Bai, guztiz. Bueno, amets, karo, zure garratzen Mariluz Esteban, eta, karo, gaur gabiltza, bueltaka, iruegilen inguruan dela Monique Wittig
Brigitte Basaio eta Mariluz Esteban, eta hiruak, biak batez ere date dute Monik Bitiken proposamenetikan. Osea, Mariluzek hitz egiten du zehaz, maitasunaz, como un elemento totalizador, jendarte antolatzen un elementu bezala, Monik Bitikek hitz egiten du heterosexualitateaz, eta Brigitte Basaiok hitz egiten du monogamiaz. Claro, hemen monogamiaren inguruan, eta ez dute gare gaut txapat, garezu gehiago, como eztabaida bat plantatzeko galdera bat edo. Monogamiaren inguruan. Ni monogamiaren inguruan, dituan urteetan bizi zaitu como korronte desberdinak, ez? Lehenengo nera bezaron ez dezula kuestionatzen, ikusten dezula como polimetesuaren kontua, como aquello que hacen ez jendeloak ditun gauza, pero básicamente da pues tubo legalizatu batzuk, ez? Adar legalizatu batzuk bezala, ez? Gero nera bezarotikan negazarora pasatzen zen zentza konturatzen horrek daukan izera politikoa, eta zentza plantatzen ia zuretzako eredua den edo ez. Gero, justuaz gehiago ikasten eta batez ez eztabaidatzen parrandotik eta barrun eta baitare kanpo eta ez espazio askotan jende askorekin eztabaidatzen horren inguruan. Bada ez da nola eraiki, nola ez sare afektibo hori nola elikatu eta nola ez hil horrek suposatzen duen denbora gastu horretan denean, ez? Nola ez akabatu zure buruarekin, ez? Eta nola ez erori zean monogamiak behin eta berriro eskaintzen duen trampa horretan, ez? Dela, espazio hau segurua da, espazio honek ez zait utziko, hau betireko konpromisoa da, eta barez. Eta orduan, zuk ze nola bizizu hau? Porque hemen, gero ja adibidez, jende batek ja helduagoak eta esaten du ja pasa dena la esperientzia hauetatik eta esaten du ez beretan gizakia dena da, eta gaina esaten zu como ahots antropologikotik gizakia dena da monogamo seriala. Eta horren, asmatu dugu polimetasmaren kontua edo anarkia relazionalarena edo nolabait gure burua zuritzeko eta ez erortzeko monogamiaren kakotx kartzela horretan mera izatez monogamo serialak eta jazta. Osa, zu berotzen zera persona batekin eta gaina berekin ez proiektu bat garatu eta gero hori hortaz nekatu edo ez, maitasun hori nolaite igatu eta beste baten zera zaztardun ningo genituzke guk kateatu zeak. Kau, nire natorri niondik inora bat, natorri niondik inora bat honekin, baina irutzeit, monogamia dela horren katedral, horren totxoa, horren estrukturatua, eta horrean kanpokoa dela horren lausoa likidoa, beti irabazatu la partida monogamia kontua, porque beti da ez, espazio hori zinetara itzuli eta horrezango, da familia bezala, kritikatuko dugu eta kritikatzen dugu beti familia, egitura bezala, eta egitura ertxatzai eta violento bezala, gero jendea, ez moskea, gero bakigu, dazkaudazkon familia, eta bazuan ondo, esatzen gazi, bazuan terrible, baina familia egituraz, hori azken batean. Honekin berdina ez, beti dago itzulera bat, como ez, radimitzen dena itzuliz monogamiera eta onartuz, como, jazta, hau da, egin ditu froga guztiak, ez zaitu ingetera eta bueltatu monez. Karo, ze gertatzen da hor? Bale, niretzako hemen lehenengo nazkatuta nago, eta nazkatuta jarraituko dut. Espero dut, ni ere bizitzak gainetik pasata gero ezak zer gertatzen zen guztia ez oi bilakatzea, pertsona ziniko hauekin, nekatzen diela gauza batzuta, ez egiten duela, zuk ez duzu bideekin, azkenean monogamia, barkatu. Ez que no puk, hanbesta, zinet, benetan. Orduan, lehenengo, eta ja jarriko gara, gaur oso gafa pasta gaude, lehenengo, ez dizu, ez da antropologa batek, ez da biologa batek, ez da beste inorrek onartuko monogamia zerbait naturala eta esentziala denik, eta berezkoa denik, ez da espezie batean. Kontuz biologekin, Eta biologoa dia, pixate. Biologoek jo barkatu. Biologoek... Hay de todito, baina hay bien de fascismo, hemen dago bien de fascismo. Egon godia las chunguitas. Joder, y tanto que chunguitas. Gitarrarekin kantatzen, oso ongi. Bino, pentsatzen zien espezie asko ziela monogamoak eta bikotean bizizila bizitza guztia demostratu da baina berriro ez dela horrela bikoteka zaintzen dituztela arrautzak, baina gero beste bikote batzuk dituztela beste modu batzutan elkartzen direla, batzutan bi pentsatzen zutenean arra eta emea zirenean modu pila bat, eta gero bestetik ere da uste dut hemen ere dela ez, eski nola, hain urrutikoa den eta hain utopikoa den eta ezak eta bagizertartako saiatu eta pixkat, sentitzen dut, ez da hola. Eta hemen dago ere debatea, Judith Butler ekarriko dut, dela... Zein da hoi? Judith Butler, beste gafa pasta bat. Ironikoa zen. Queer, eski igual batzuk ezakit, Queer teoriaren autore garrantzitsuenetako bat, ez bada behintzat ezagunena, 80. markadan oso hausnarketa eta ekarpen esanguratsuak egin zituna.
Eta, justo adibidez, generoaren inguruan ez, generoarekia dela, eta generoarekin zer egin, Bai. badaude korronte batzuk, generoaren abolizioaz hitz egiten dutenak, Bai. ez, eta Judith Butlerrek esan zuena zen, bale, eta hori, nola ikarituko duzu hori, Maitia, esplikatu? A ber, esan zentzu dien sekuentzia zein den, ez? Bueno, hori da, galderak abere da, porque da como jendartera laketa bezala eta esan dezu, a ber, Maitia haciendo sekuentzia, eta orduan... Kontua da, como, utzi bukatzen esaldea. Barkatu. Judith Butlerrek esaten duna da, generoa diluitu dezakegula. Egin dezakeguna da, generoa ulertzeko moduak gero eta anitzagoak egin, gero eta zabalagoak egin, esanahia galtzen duten arte. Hainbeste genero dauden arte, generoak ez dula garrantzirik izango. Eta honekin zer ikusia du? Bueno, pues, nik igual familia eredu bat badut, eta nire familia igual ez da, ez? Beste, bai da sendoa eta bai du leku bat. Familia eredu horretara txertatu ditzaket odolkidetasunarekin lotura ez duten beste pertsona batzuk. Sortu ditzaket, berdin zait, bikote monogamo bat dut, baina sortu ditzaket beste sistema batzuk. Nahiz eta monogamia horren barruan, beste binkulo afektibo batzuk horrekin apurtzen dutenak. Nahi dut esan, askotan ere iruditzen zait, aitzakia oso erresa dela ez ateatzeko jendeak esan dizunean bezala, ez? Imaginatu, egin boikota Israeli, ja baina eskain da zaila, ez zela ez da hasten. Bueno, pues ez jun Carrefourrera eta punto, eta jungo zenteratzen pixkanaka beste gauza batzutaz. Bai, edo ez erosi ez da izte produktu, dituzu 200 zerrenda bat utzi erosteari. Ez da inbeste gainera, Ez da beste. Bueno, daude, uste produktu pila daude Israelen egiten dienak. Pila daude. Parentesis, BDS da? Bai, BDS ipuztuan, bai. Kanpainak esaten duena da zuzen ere daudela jomuga konkreto batzuk eta zuzentzen diren marka eta zea konkreto batzuk presioa handitu alizateko eta jendea ez erotzeko, ze bestela lortzen duguna da efektibitatea galtzea. Claro. Orduan, berez oso txiki, oso gutxi dira, dia Puma, Carrefour, guretzako Siemens, HP, AXA seguruak, eta beste baten ere bada, baina batez ere horiekin egiten da. McDonald's ere bai, Coca-Cola, usteok ere bai, ez erosi. Bai, baina batez ere egiten da, besteetan omen dira lotura oso zuzena duten enpresak, eta presioa egiteko gaitasunatenek horien kontra egiten baldin badugu, ere besteentzako mezu delako urrengoak zuek izango zeate. Vale. Parentesia itxita. Ez, parentesia itxita, igual, ingo dizugu jarri abesti bat, eta azkenengo gairagoaz, gatzen dira 5 minutu, bale? Vale. How can I speak with no tools? The language of death wasn't taught at school. Wondering when I won't feel as if I just woke from a dream in which you were the next door flame. The next door flame. The next door flame. How can I speak with no tools? The language of death wasn't taught at school. Wondering when I won't feel as if I just woke from a dream in which you were the next door flame. The next door flame. The next door flame. Bueno, eta bota ditugu besteek esandakoak. Eta ados, baleok. Eta guzer, ibilialia maitasunari buelta edo txire buelta bat ematen. Jo, eske, gauza da, hemen hau irikitzen badin badugu igual, 3. atala. Maitasuna. Itz batean. Esaldi batean, ze esango zenuken inguruan? Ze esango nuke honen inguruan? Bai. A ber, maitasuna... Zaiten zait laburtzea. Buelta asko mandia dantzera beda, nik igual simboliko kizut esan nahi, ez dut, bine bai, bueno, nik
maitasuna niretzako bai izan zen momentu batean gaztaroan irtenbide posible bat bezala, ez? Hau da, nire marikatasuna ulertzeko eta mundu berriak eraikil izateko hain zuten ere fantasiatik, maitasuna oso helduleku garrantzitsua izan zen, beste batzuentzako sexua izan den bezala, edo festa izan den bezala, edo berdin zait. Niretzako nik erromantikotasunitik asko jo dut, eta maitasunetik asko jo dut, eta horrengatik nire referenteak ere dira Taylor Swift, eta ezakit, berdin zait. Orduan, horretan guztian, klaro, nik eraman un ostia oso handi bat, 19 urteren bueltan, eta horrek nahiko, bueno, gauza asko daude, bino, osea, eske da meloia. Bai, igual ez dugu zabaldu behar. Bai, zer? Ez dugu zabaldu behar. Bai, hori da, osea, horrek intziana zen gauzak asko birplanteatzea, hausnartzea eta intzuzen ere ez, maitasunari kritika hoitea. Hasieran oso modu itxian, ez, tipo fuck love, eta gero integratuz, nire kontrasanak ulertuz, nire ziurgabetasunak ere hor bat zeudela, nahiz eta nik estalina izan. Eta, hemendik igual, gomendio txotxik bat, naiz eta aipatu dugun, Carmele Jaioren eleberriak uste dut oso ongi egiten dula. Egiten dula alde batetikan, bueno, teoriatikan ikasitakoa jartzen du mai gainean, eta oso modu errexean, naiz, eta ulerterrexean jartzen du, idazten du, baina aldi berian ere kontraesanetatik hitz egiten du, ez? Protagonista da unibertsitateko emakume bat, teoria feminista guztia dakizkina, baina aldi berian da ona, hau ez da spoilerra, ze liburu hasieran da, ez? Da ona, eta spoilerren alde beti amets. Bueno, da ona amorante batekin oso erabili egiten duena, oso gaizki sentiarazten duena, eta bera ipurdia, ez? Osea, dabil bere atzetikan etengabe, eta nola kontraesan horretan da, honez nola izan daiteke nik aurren beste dakidan honek, ez? Tontakeria hauek egiten egotea. Eta gustatzen zait hortik, ez? Sortzen duen relatoa, ez epaitzetik, baina bai, ez batzutan, eske nik uste dut irakurtzen eta dena nire burua ikusi duela askotan, eta ez dakit lotxa den hitza, baina bai, ez, esatetik eske ni hemen egon du naiz. Eta oso interesgarri iruditu zait, egia esan. Bueno, gaur hemendikan atzerakoan mesez, bukatu ez dut libura. Lapurtu egin dit. Utzi atzu, eta bueno, lekiten egon ez zenez horrengo jatean lanean, izango denbora irakurtzeko eta gustu handiz irakurreko. Maitasunaren inguruan zer? Nik ez du nahi zer konpartitu. Bale, oso ongi. Ez, bai, nik izan ditut, esan niukit fase izan ditut. Usten dut, nire kasuan, maitasunan inguruko interesa handia duketela, ze usten dut badela gaina gauza bat oso era pribatan bizi dena, apenas politizatzen dena, ez balima biru lau autorengatik, eta gero ohartzen ganean gure bizitza guztiz egituratzen dut zerbait dela, eta ez zentzu politikoan edo ez, egiturazko plan soziologikoan eta sino gure bizitza bera egituratzen dut zerbait da maitasuna. Esan ekuko egititugun gauzetako asko eta asko dira maitasunagatik diela erabaki super trascendenteak edo intrascendenteak edo erokeria edo dena erakoa. Eta nahi zitza egiten maitasun Disneyaz edo maitasun bikote maitasunaz edo tal, sino nahi hau zeten maitasunaz era zabalean. Lagunegatik egititugun gauza guztiak, familiagatik zaintzaren baita egititugun gauza guztiak, maitasun, ez maitasun, osea, hemen ez nator bate, bueno, igual, eski hau da ez da bat, Mariluzekin banatorren bat edo ez, maitasunaren barruan zeintzako gatzen denean, eta separatu bitezkila plantatzen denean, igual du. Famatuak egiten genean, bueno, bialeko diogu hau Mariluzi, eta igual, hirugarren eta Mariluzekin egingo dugu. Bueno, a ver. Edo ez. Edo bai, gomiatuko dugu. Esan nahetena, gure bizitzan horren zentralaren zerbait eta gaina maitasun justo eta on bat ari naiz, hau da, mugiratzen zaituna gauzak egiten zuregatik eta besteengatik, komunitatea eraikitzen duna, galeotaria guztiz. Ni joan zerbait esatea eta ez zer esango nun. Bueno, total, asko eman dela pentsatzeko gai honek eta hori, esaten neuna. Osea, daukan zentralitatea ikusita eta ulertu zena bizi egula egun zerbait dela, ez da gala apenas islarik gure egunekotasuneko konversazioetan ez balima enegarren drama bat maitasunen inguruan, dela normalean kudaketa oso txarraren ondorezko harreman baten konversazio bat, ez? Hortaz, bai, superpresenteak goten zerbait da, saiatu izan naiz praktikaren ematen, eman ditut emat hostia, eta usten dut badela guduzelai super poli eta potente bat jendartera laketarako. Orduan,
hor nagoenez, ere bai, uste ez nagoela ontsi bertan hitz egiteko ontaz, zehazki, baina bai, animatuko nuke jendea galderak egitera eta zalantzan jartzera, hori, maitasunan bueltan ditugun, eta naturaltzat eta barnekotzat jotzen ditugun norbere emozio horiek nolabait problematizatzera edo gatazkatzera eta zalantza jartzera eta jenderekin hitz Oso dut hau Eta partekatzea, bai. Eta Partekatzea, jendearekin partekatzea, osea, uste dut hau itzengo bagenu gehiago hasiko inake hartzen jendearen lekua zein den egiten, ez? Ez agit, inotasunak ilotu dago, bai, eta zain baten lekua, eski adibidez, ipatzen duzunean maitasuna elementu komunitario ez dela, ez? Como, jota, zeneko zenuke etorkizuneko, ez, sentzaren amesten nolako jende hartan ez zuntez aizer. Eskosaben movimenduan, edo feminismoan, lo que sea. Jo, eko nuke espazioa zeinetan maitatua sentu nahi maitatu nahi ere bai, ez? Praktika maitaleak izan nahi ditut. Da, como, ez edo esaten, zeren da, como, nola, zer, osea, maitasuna oso desterratu azken 10 urtetan, ez dakit aurretikan zer, igual beti egon izan da. Pero dago como oso desterratu gure iztegitik antela ez alima da enegarren drama bat. Eta, osea, neko nuke izatea zerbait, incluso ñoñotasunetik ere bai, bizietik eta izatea como politxa eta zerbait desiragarria denetzak ondan da. Ike bai, Ados, bino, aldi berenik esango dizuken Mariluzek ointxe bertan esantzunakin esango dizula. Hori maitasuna da, edo hori da justizia, segurtasuna, ez zer nahi duan esan da. Ez dakitze puntora arte gure bizitzak ituratzeko maitasuna den ez hurbileko zirkulotarako eta ez horren beste talde honditarako. Osea, ni nago asko zalantzan jartzen egineri zer puntoraino ditugu denari maitasuna. Maitasunarik entzen bali maizu, hain zuzen Mariluz Estemanek bere liburuan desgajatzen duen elementuak, maitasuna zer da, eske ez da ezer. Bueno, nik esango dizut, niretzako... Zer da? Ez. Mariluzen arabera zer da maitasuna kentzen bali maizu justizia, zaintza... Binkulo afektiboak. Pero hori da harremana, hori da beste gabe, binkulo afektiboak, afektuak eundezke onak, txarrak, etzea zer esaten. Gero, Mariluzek entzungo dugu eta enplande, ez dute zer ulertu. Ja, eske ez du letu bere liburua, Ez dute zer ulertu. Ez du kontatu jazuna bere liburuan inguruan. Hortaz, Mariluz, etorri barko zegoen batean kontatzera. Mariluz, zer den hau. bere bulegoan. Ordurako irakurriko liburua, I promise. Hori, ez dena ez duen kontatu. Bueno, nik... Zer beste spoiler bat egin, liburuena? Esalditxo bada, azkenengo esaldia. Eta bukaera alderakoa da, eta da pixkat itxiera emateko Karmele Jaiok bukaeran, edo Karmele Jaioren liburuko protagonistak maitasunaren inguruan hainbeste hausnartu eta gero berarentzako maitasuna zer den, deskribatzen duenean. Eta esaten duena da... Nagoan mintatzen zure lektura. Eta esaten duena da... Agian, hori da, azkenean kontu guztia. Kontu bakarra, nori eman nahi diodan leku bat nire bizitzan. Hori da azkenean nire maitasuna. Egoitz, maite zaitut. Ai, ametsi, nik zuere bai. Bueno, amets, plazera izan da zurekin elkarnatza aurko saio hau. Esan beti bezala. Izan da neko saio kaotikoa, esan onartzen dugu, hasi eta buka kaosean. Espero dugu parre pixkatere zuekitea, honekin guztiak. Ez dakit, nigun totean egargurean ekan. Eta hoxe, maita ezagun gehiago elkar, eta hemen utziko zaituztegu maitasunaren, lagunen arteko maitasunaren gorazarrea den kanta batekin. Maitasun muta guztien. Ez da bai hau, lagunena bai barkatu, egia, klaro. Barkatu abentsi. Ongi segi. Me casé unas cuantas veces y llegué a la conclusión, el problema no soy yo, ningún hombre me comprende. Amiga mía,
enero.